Egitura horiek biak lehenago ikusi dugun tzeko egituratik datoz. Tzeko egiturari asmo hitza gehituz izen lagun gisa erabil daiteke. Zer egiteko asmoa daukazue? Anbotora joateko asmoa daukagu. Anbotora? Eta Anbotora joateko alako motxila handia? Bai, Anboto mendiaren ekialdeko pareta eskalatzeko asmoa daukagu. Eskalatzera zoazte beraz? Eta noiz itzultzekotan zoazte ba? Ondo bidean, nigande guardirako hemen izango gara. Hiru egun paretan, zuek erotuta zaudete. Hiru egun ez? Ostiral arratsaldean joango gara pareta berrenean lo egiteko asmoarekin. Larun batean goizean goiz hasiko gara, arratsaldeko azken orduan gailurra zapaltzeko asmoz eta larun bat gaua polpolen igaretzeko gogoz. Igande goizean etxera itzuliko gara. Bejon daizuela. Hori egitekotan geratu gara Lorea eta biok. Ikusteko dago oraindik zer egingo dugun. Eguraldiak okerrera egiten badu, larun batean bertan itzuliko gara. Sakelako telefonoa eramateko asmori bai? Jakina, bakoitzak berea. Edo zer gertatuta ere lagungarri gertadaki guke. Bani, agurainera joateko asmotan nengoen, baina Ikerri deitu diot eta Mirenekin afaltzeko asmoa duela esan dit. Deitu Anderri, pozi joango da. Deitzeko eta nengoen zu etorri zarenean. Orantxe deituko diot. Askotan asmo hitza ezabatu egiten da. Eta tan kasu marka erantzten tzekoren atzean. Eta noiz itzultzekotan zuazte ba? Hori egitekotan geratu gara Lorea eta biok. Deitzekotan nengoen zu etorri zarenean.